Bideoetako informazioa erraz prozesatzeko iraupenik egokiena gehienez 10 minutukoa da. Izan ere, multimedia printzipioak dio hobeki ikasten dugula ikus-entzunezko edukia segmentatuta iristen zaigunean. Norberak, modu asinkronoan eta bere erritmoaren arabera hobeki kudeatu ahal duelako. Datuek erakusten dute adin guztietako herritarren aisialdian bideo edukien kontsumoa oso hedatua dagoela eta erdiek baino gehiagok bideo laburrak aukeratzen dituztela. Bideo laburretan trebatzeko, petxakutxa formatua izan daiteke aproposa. 20 diapositiba, bakoitzak 20 segunduko iraupenarekin, denetara 7 minutu eskaseko aurkezpena. Aurkezpena 10 minutotik haratago luzatzen bada, tartekatu galderak, jarduerak edo erronkak ikus-entzuleak aktibatzeko. Horretarako, 2 iradokizun, irekiak eta libreak. H5Pek aukera ematen digu bideoan hainbat motako galderak luzatzeko eta interakzioak sustatzeko. Pingok berriz aukera ematen digu zuzeneko galderak luzatu eta berehalako erantzunak biltzeko zuzeneko aurkezpen batean. Baita ere, online era sinkronoan ari garenean. Informazio gehiago infografia honetan.